Hogeta hirugarren atala. Bat. Pertsona orok dauka lan egiteko eskubidea. Lana aukeratzekoa, lan baldintza bidezkoak eta egokiak izatekoa, eta langabeziaren aurkako laguntza jasotzekoa. Bi. Pertsona orok dauka bereizkeriarik gabe lan beragatik lansari berbera jasotzeko eskubidea. Iru. Lanean ari denak bidezko lansaria eta aski zaiona jasotzeko eskubidea dauka. Bai bera eta bai bere familia, giza duintasunari dagokion bezala bizitzeko bestekoa. Horretarako, aski ezpada lansaria gizarteko laguntzaren bidez osatuko da. Lau. Pertsona orok dauka norbere interesen alde egiteko, sindikatuak eratu eta sindikatuko kide izateko eskubidea. Langileen elkartze askearen bitartez, euren asmoak eta ideiak moldez eta eraginkor defendatzeko oinarrizko antolakuntza da sindikalismoa. Langile etorkinen eskubideak dira errazen urratzen direnak. Eurak baitira langileen artean babes gutxien daukatenak. Zergatik diot hori? Hasteko, langile etorkin askok ez dutelako ezagutzen harrerako lurraldean egiten den hizkuntza. Horren ondorioz, ezin izaten dituzte euren kezkak adierazi ulertzeko moduan. Gainera, harrera lurraldeko legeak ez dituzte ezagutzen. Ez eskubideak, ez bete beharrak. Eta langile etorkin horiek paperik ez badaukate, euren egoera askoz ere larriagoa izaten da. Euren eskubideak desagertu egiten dira, norbaitek salatuko dituela esan orduko. Ba altzenekien lurraldeko gobernuari dagokiola langile guztien eskubideak errespetatzeko ardura hartzea? Baserritarrak naiz, hiriko jendeak era duinean bizitzeko aukera izateko daukan eskubidea erabildezan, hau da, era seguruan eta iraunkor bizitzeko eskubidea erabildezan, derrigorrezkoa da aberastasunaren banaketa justuagoa.